Kaixo Gabon lagunak eta ongi etorriak berriro ere Hamaika Telebistako kultur zulora. Gaur Iban daukagu gurekin, berak ekarriko dizkigu gaurko gomendioak. Eta hasteko gaurkoan aspaldiko partez ez bezala musika ekarri diguzu, ezta Iban? Hori da. Bai, lan barri bat, ja mitikoak diren bi talderenak edo talde bat eta pertsona batenak, ez bata da Chieftains, oso ezaguna batez ere musika folk eta zeltan eta kolaborazio asko egin izan dituzte bere ibilbide luzean zehar, baina oraingo honetan aliatu egin dira beste mitiko batekin, Ray Cooderrekin, eta Ray Cooder da halako pertsona polifasetiko bat denetarik egin izan duena azkeneko hamarkadetan, eta gogoan garrienak agian Paris, Texas soinu banda, edo Crossroadsen soinu banda, eta azkeneko urteetan be, produzitu egin ditu makinatxo bat diska, ez? Biak elkarrekin atera dute halako gauza berezi bat, ez? Mestizaia kulturala eta askotan hitz egiten dugu, eta kasu honetan bete-betean horren inguruko zerbait egin dute, ez? San Patricio izeneko diska bat kaleratu dute. Oso irlandesa ematen du, baina Ray Cooder hor dagoela, ez? Zer egiten du Ray Cooderrek San Patrizioan, ez? San Patrizio eta hitz egiten, eta kontua da, hau dena azten dela ondala 150 urte. Historia pixkate berezia da, kontua izan zen, garaiaretan estatu batuek hasi zutela halako gudaldi bat Mexikoren kontra, eta irlandar batzuk euren borondatearen kontra reklutatu eta gudora eraman zituzten, ez? Eta hauek desertatu eta mexikarrekin bat egin zuten eta antolatu zuten halako batalloi bat izenekoa Los Patricios. Eta hori kondaira bezala geratu da, egia da, zera historiko bat da, baina geratu da halako kondaira bezala, eta alde horretatik okurritu zitzaien nahastea musika irlandarra eta mexikarra pixkat garaiaretako kantuekin, guda kantuekin, eta diska oso berezia da zentzu horretan, ez? Nahazten ditu musika mexikarra eta bertatik pasatzen dira Chabela Vargas, Lila Downs, Los Tigres del Norte, pasatzen dira guretzat oso ezaguna diren pertsonaia batzuk, baina nahaztuta Ray Cooderrekin, nahaztuta Chieftainsekin, beraz halako mestizaia berezi bat, ez? Orduan, oso bitxia da kontatu duzuna, delako gertaera historiko batean oinarritutako musika, ez? Gutxitan gertatzen da. Hori da, bai, Paddy Moloney dela pixkate Chieftainseko buru edo ideologoa nolabait esateko, berak hitzaurre bat egiten du, ez? Eta esaten du, egun batean Ray Cooder eta bera ari zirela hitz egiten eta otu zitzaiela. Nolakoak izango ziren irlandarraien bizipen eta ametsak gudan ari ziren bitartean, ez? Gainera, guda oso berezi batean, ze berez desertoreak ziren, ez? Gertatzen dena da, eta pixkat hitzaurre horretan hitz egiten dute, ez? Irlandarrak izanik, haiek nolabait erreklutatuak izan ziren bere borondateren kontra, eta alde horretatik, gehiago zeukaten mexikarrekin hartu emana, besteekin baino, katolikoak ziren neurrian, makinatxo bat gauzengatik, ez? Eta batu ziren Ray Cooder eta Paddy Moloney eta hasi ziren, eta nola han Mexikoko basamortuan zer hitz egingo zuten, zer abestuko zuten, ez? Eta hasi ziren garaiaretako abestiak bilatzen, eta hasi ziren pixkate lan hori egiten, eta atera zen, 19 abesti daude hemen, baina beste makina bat dirudienez geratu dira bidean, eta esan zuten, eta zergatik ez dugu egiten honekin halako jai antzeko bat, egiten dugu diska bat, eta gainera gonbidatzen dugu, gutxi gora bera honen inguruan interesa eduki dezaketen pertsona batzuk, ez? Eta hemen gonbidatu dituzte lehen esandakoak, eta gero hori esaz aparte, esate baterako Carlos Núñez bera, Chieftainsen kolaboratzaile izan diren beste batzuk, beraz, makinatxo bat lagun bildu dira hemen, 5 leku ezberdinetan grabatu dituzte, bai Mexikon, bai Estatu Batuetan, Estatu Espainolean ere grabatu izan dute, eta guzti horren zera hau izan da, ez?
Eta hizkuntza aldetik zer dira, kanta batzuk erderaz, bestea espainolez, beste batzuk inglesez, ala nahazten dira kanta berean? Bueno, badaude pare bat kanta nahastu egiten direla, baina gehienak dira gazteleraz, eta batzuk badira ingelesez, eta gainera, nahiko ingeles berezian ere, eta egia esan oso emaitza bitxia suertatzen da, ez? Abestien sarrerak askotan gogorarazten digute folk irlandarraren melankonia horri, eta abesti aurrera joan ala, bapatean alako oihu batzuk entzuten dira, eta ja gehiago joaten gara Mexiko aldera eta rantxera mundura, eta beste jai bat antolatzen da, ez daukana zerikusirik abestiaren hasieran hasi denarekin. Eta alde horretatik, diska honek badauka zera berezi hori, ez? Mestizaiaren ikuspuntu oso bizi bat, ez? Eta oso bitxia egiten dena da, esate baterako, Lila Downs bezalako pertsona batek nolako sonoritateak ateratzen dizkion musika irlandarrari berari, ez? Gehienetan kulturen nahasketak beti gauza aberatsak ekartzen ditu, ezta? Hori da, bai, eta oso bitxia da, eta gero anekdota bera, abiapuntua bera, oso polita da, ez? Bukaera oso tristea izan zuen, izan ere San Patrizioak behin gerra aurrera joan ala, bukatu zuten ia gehienak hilda edo atxilotuak, eta atxilotuak izan zirenak gehienak gerora heriotzara kondenatuak izan ziren desortero izateagatik, ez? Eta gutxi batzuk geratu omen ziren basamortutik, deslai eta erabat abandonaturik, eta bar. Eta beraz, bukaera triste horri nolabaiteko beste bukaera bat ematearren diska hau asmatu egin dute, eta bete-betean asmatu dutela uste dut nik behintzat. Aukera interesgarria gaur ekarri dozuna musikari dagokionez, eta nik esku hartan hemen badaukat beste aukera bat, kasu horretan izan da gertaera historiko batean oinarrituta, eta hemen badaukagu zinearen historian zerikusia izen duen pertsonai baten liburua, ezta? Bai, zinean, eta beste gauza askotan ere, Eduard Bunker esaterakoan ezaigu oso ezaguna egiten izena, edo batere ezaguna. Baina berriz esaten badugu Tarantinoren filma batean Mr. Blue izan zela, Reservoir Dogsen agertzen zen Mr. Blue izan zela, zerbait ezagunago egiten zaigu. Eta pertsona oso berezia da, preso izandakoa, bere makinatxo bat bizipen izan dituena, eta FBI-ren zerrendetan 10 bilatuenen artean egondako pertsona bat. Beraz, pertsona nahiko bitxia. Espetxetik atera eta espetxean bertan ja idatzi zituen hainbat eta hainbat kontakizun, eta ateratzerakoan hasi zen batez ere zinearen munduan sartzen, eta hor hainbat arrakasta izan ditu gidoilari bezala, baita ere agertu izan da hainbat telesailetan eta bar, baina hemen erabat ez ezaguna izan den idazle bat da, kultozko idazlea izatetik Bretainia Handian eta Estatu Batuetan, James Ellroy ezagunago egiten zaigun agian James Ellroy, ez, dala novela beltzaren nolabaiteko number one, ez, gaur egun. James Ellroy berak esaten du, bera ikasle hutsa dela Eduard Bunkerren aldamenean, ez, beragandik ikasi izan dituela hainbat eta hainbat gauza. Eta egia esaterako James Ellroy irakurrita gero, Eduard Bunker irakurrita, agian Eduard Bunker oraindik baltzagoa izan daiteke, ez, beltzagoa. Eta zergatik, segurazki kontatzen dituen gauza asko eta asko bizi izan dituelako, eta oso modu naturalean kontatzen dituelako, eta lortzen duelako guk erabat empatizatzea kriminalarekin, eta erabat eroso sentitzea oso gaiztoak diren pertsonaiekin, baina oso eroso sentitzen gara haien azalean, ez zaigu gertatzen alako kontraesan etiko bat, ez, alderantziz. Eta kasu honetan, Stark lanean zer da kontatzen diguna? Stark da pertsona bat bizi dela, bera da poliziaren kontakatilu bat, ez dauka inolako ofiziorik, ez dauka inolako proiekturik bere bizitzarekiko, bera erabat engantzatuta dago heroinarekin, gora eta bera dabil beti zaldiaren bila, eta bere helburu bakarra bizitzan da diru pila bat lortzea eta Mexikora alde egitea bizimodu hobe baterako, eta beti
kiloka eta kiloka heroina aldamenean dituela. Hori da bere bizitzako helburua. Zer gertatzen da, horretan ari dela, hasten zaizkiola okurritzen makinatxo bat ideia putzu horretatik ateratzeko, zulo horretatik ateratzeko. Eta bide horretan sartzen da gero eta barrurago Los Angeleseko biderik eta beltzenetan, auzorik eta latzenetan, eta hasten da trama guztia oso modu apalean, eta pizkanaka pertsonaia ezberdinak aterako dira, bata bestea baino ankerragoak eta bata bestea baino gaiztoago baino zuhurragoak, eta hori aurrera doan neurrian Starkek gero eta egoera eskasagoa bizi izango du bere haragitan. Orduan, mundu beltzenak nahasten dira droga, polizia arazoak, auzo ilunak... Bai, eta batez ere, 60. hamarkada, 70. hamarkadan Estatu Batuetan ematen zen fenomeno baten isla ere bada, alegia. Hollywoodetik aparte bizi den realitate bat, eta realitate horrek ez du lorik egiten, gabaz bizi da, egunero dago engantzatuta, bere helburu bakarra droga kontsumitzea eta bilatzea da, sexua edozein tokitan eta edozeinekin azkar bizi, eta batez ere ahalik eta ondoen bizi, baina posible bada besteak izorratuz ere, berdin du. Eta horren isla zuzena da novela hau, baditu Bunkerrek beste 45 novela oraindik ere gazteleraz argitara eman ez direnak, eta badu aurretik beste bat baita ere, Noi besteetan feroz gazteleratua, eta horretaz adibidez Quentin Tarantinok esan zuen berak inoiz irakurri izan duen lehen pertsonako historiarik zirraragarriena dela. Jakindakielako gauza asko errealitatetik aterata daudela hori da. Gune beltzekin edo mundu ilunekin engantzatu nahi duzuen ontzat, hemen daukazue aukera bat, Edward Bunkerren Stark eleberria, eta bestaldetik musika Mexikoko eta Irlandako doinuak nahazten dituen San Patricio diska, aukera interesgarria ere Ibanek gaur ekarri diguna. Hau da gaurkoz dena, baina badakizue hurrengo astean hemen egongo garela berriro gomendio gehiagorekin. Ondo segi. Thank you.